bai, ospeare txarra, ez? Leno esan deun arira, ez? Nola defendatu dezakezu, olako pertsona bat, ez? Eta ulertzen dut, hein handi baten ulertzen dut, ze bada nahi ere burutik pasatzen zaidan galderatako bat, ez? Nik ere zalantza sortzen dut, aurrian daukaten pertsona hau edo defendatzen nahi naizen pertsona honek egin du hau, ez du egin, nolatan egin du, jakinda ez, egin dula ez. Eta orduan horregatik ulertu dezaket kanpotik egon daiteken ikuspuntu hoi. Eta, Aldibaren gizatasunetik saiatzea baita begiratzen, ez? Pertsona horrek egin duen gertaera tragikoa da, ez ditut bere modua konpartitzen, eta hala eta guztiz ere zer da gorratzian, ez? Askotan leheno komentatu dugun bezala, historia oso potentiak daude.